together and your voice is smoking. 10 urte nituela, ni binon helduagoa zen mutil batek, gehiegikeriak eragiten zizkian. Oroitzen dut, bera zegoela bere lagunekin, eta nolabait esan zula boia por ella. Eta orduan kaunik hori entzun nuenean hasi nintzen korrika, binon de balde, ez? Harrapatu nindun, eraman nindun pareta baten kontra, ukituak eragiten zizkian, gogor estu edo gogor heltzen zian. Oroitzen dut ere nola arnas hartzeko ere zailtasunak nitula, presioagatik imaginatzen dute. Ezakit binon oroitzen dut itolarria, eta nola heltzen zian oso gogor, fuerte, eta gauza ezberdinak esaten zizkian, ez oiukatzeko, eta ez dizu ezertako balioko, eta sentitzen zara pixka bat bere menpean edo zaudela. Min gehiago ematen zizun horrek erasotzaileak besteen begiradan aurrean egiteak eta inork ez gelditzea gertatzen ari zana? Ez, nik uste dut sortzen den adrenalina hori eta beldur hori momentu horretan oso fokalizatuta dago pertsona horrengan. Zuzaude oso zentratuta nolabait beldur horretan, eta eske tsunami bada lehen aipatu dudan bezala, ez duzu kontrolatzen. Jabetzen zara zerbait gaizki gertatzen dela, ez? Zure bizitzako eremu hori nolabait norbait sartzen da zure permisorik gabe. Eta gainera ukituak egiten dizkizu. Amets gaiztoak dituzu. Eta beti berdinak dira, ez? Norbait etor zure atzetik, eta zu blokeatzen zara. Ezin duzu korrika egin, ezin zara mugitu, eta heltzen zaitu, ez? Eta orduan, karo, sintoma asko dira, eta zuk ikusten duzu zerbait ez dagoela ondo, ez? Binon, ez dizkiozu izena bizenik jartzen, ez? Orain agian izena bizena jartze dizkiozu, ez? Eta eraginak ikusten dituzu banan. Bion, momentu horretan dena da nahasia, ez? Eta gaientzen dena da beldurra, eta egoera, eta ez kontrolatzea, eta ez jakitea hurrengo gunean gertatuko den edo ez. Nik oroitzen dut, pentsatzen nula, gaurrez, mesedez. Pentsatzen nun hori, eta karo, bidean joatea pentsamendu horrekin, pues hori tortura txiki bada ere. Nik oroitzen dut, egoera horren aurrean, nere defentsa edo izan zela korre egitea. Eta orduan hasi nintzen nolabait korre egiten, entrenatzen. Ezkutuan, pues, ez nahi dute, nire ingurukoek etzekiten, ni hasi nintzen korrika egiten, pues, eskailerak binaka igotzen, pixka nolabait potentzia hori lantzen. Eta nik oroitzen dut bukatu zenean, pentsatu nula, asko, entrenatu dut asko, eta ja nau harrapatzen. Binon uste dut, bagian aspertu zela, ja, eta listo. Eta orduan bukatu zela, noiz, ezakit. Nik oroitzen dut oso luzea egin zitzaidala. Oso luzea, zeretzen egun bateko gauza bat izan. Izan zen errepikako horregatik nik pentsatzen nun, gaurrez. Eskera, ezakit nola esan, sentitzen duzu hemen, pixu bat, eramaten zaitu da lurrera, eta anulatzen zaitula, pixatzen du pilo bat.